Apalagunok ongi etorri lastotxapre kanalera, hasi aurretik betiko lez mil esker nire jarraitza esareten guztioi, euskaraz ulertzen duzuen noi eta ulertzen ez duzuen nahi. Ere, zuek gabe nire kanala ez delako eser eta oraingo honetan Hearthstone dakarkizuet eta gaurko honetan maika sauretxo ditugu irekitzeko eta apur bat aztertzeko, beraz ekin. Vale, hemen lehenengoa. Vale, karta normalak. Karta neutrala, deitzea gustatzen zaidan moduan. Laugatik, irubi bat. Eta zelaira jogatzen dituzuen bi Goblin Bomba 02 inbokantzen dituzu. Urrengoa. Apaisaren txako, bueno, apaisa edo. Mana puntu bategatik esbirraren mazoaren etxaiaren mazoaren esbirro bat kopiatu egiten duzu. Beste neutral bat lehen ikusi duguna, laugatik, irubi bat, eta zelaian inbokatzen duzunean, bi Goblin Bomba 02 lortzen duzu. Beste neutro bat, batgatik bat, eta hiltzen denean R bat T0 bat, robota inbokatzen duzu. Hemen intzisoaren txako, txaman izan daiteke intzisoa, laugatik, iru lau bat, eta zelaian edo partean jartzen duzunean, bost kristal edo gehiago balio duten magia zure eskura doa. Vale. Beste bat, gongora apur bat gora eta bera, mazoak irekitzen. Vale, hemen digaziko gara. Astiaren txako, logatik, iru bat, etxizo bat, astikeria bat botatzen zuen bakoitzean, bi mana puntu balio dituen esbirro aleatorio bat inbokatzen du. Beste neutral bat, zazpigatik, iru amaika bat, inbokatzen duzunean, zure eskuan dragoi bat baldin badago, eraso puntu bat lortzen du eta gainera etxaia provokatzen du. Horren, apaisaren txako, bigatik, bi bat, eko da, adibidez, hamar esfera, edo mana puntu bat dituzu, hau erabiltzakezu, lau alditan gehiago. Jaizten duzunean bi gastan dituzulako, eta gero, lau aldiz, bi, sortzi, gehi bi, hamar. Eta hori egiten duzun bakoitzean bi puntu bizitza berreskuratzen duzu. Hemen beste neutral bat, sortzigatik, sortzi bat. Hiltzen denean zure heroiak sortzi puntu bizitza berreskuratzen ditu. Intzisoaren txako, hau intzisoa da, txaman, hau zengo du txaman moduan. Bosgatik, lau bat, provokazioa. Eta puntu bat bizitza eskuan dituzun karta bakoitzeko. Gora honetara. Vale, badirudi gauzatxo politak egon aldirela. Ba ez. Vale,
Apaizentzako, hirugatik, hiru bat. Astikeria bat eraltzen duzunean, zombi bat provokazioarekin inbokatzen duzu. Hurrengoa. Neutral bat, bigatik, bi bat, eta erasotzen duzun bakoitzean zure heroiarekin pirata bat inbokatzen duzu. Hori gero. Beste neutral bat, bigatik, hiru bat, eta bi puntu min astikeria bakoitzeko minduta dagoen bitartean. Beste neutral bat, hirugatik, bi bat, eta inbokatzen duzunean bi platano zure eskura doaz. Vale, astiarentzako, hirugatik, hiru lau bat, eta heroiak esbirro bat hiltzen duenean, karta bat lapurtzen duzu. Vale, guatzen. Hemen. Normala, arraroa, eta normala. Vale, paladinarentzako, bigatik, astikeri bikoitza, eta esbirro batik jartzen badiozu erasotzen duzunean, egiten diozu mina lapurtzen diozu bizitzan. Gerlarirentzako, bigatik, bi bat, eta mina egiten duen bakoitzean armadura puntu hori lortzen duzu zure heroiarentzako, eta erasotzen dizutenean armadura puntu horrek dituen balioa, esaterako egiten baduzu min bat dartzen duzu bi armadura puntu, zure bizitzari min puntu bat egiteko, 3 puntutako min egin behar dizkizu, 2 puntu armadurentzako eta beste puntu bat bizitza. Vale, neutral bat, 6gatik, lau bost bat, apur bat gogorazten dit nekronomikoia, provokazioa dauka eta hiltzean kutsa gogorru bat inbogatzen duzu provokazioarekin. Asti gaiztoaren txako, edo asti iluna, nolabait esateko edo, 3 puntu batik inbokatzen duzu diablillo bat bat dena eta txanda bakoitzean hobetu joaten dena. Apaizentzako, 5gatik, 6 bat, provokazioa eta hiltzen denean esbirro aleatorio bat hiltzen du. Hurrengoa. Vale. Oso arraroa, legendarioa. Hemen digaziko gara. Paladinentzako, 2gatik, eko, esbirro bati gehi bat, gehi bi puntu ematen dizkio. Neutral bat, 3gatik, 5 bat, inbokatzen duzunean, Drako hiltzaile bat inbokatzen duzu, 2 bat dena eta pozoia duena etxairentzako. Pozoiak edozein karta suntitzen du, berdin da bizitza puntu gehiago dituen, eta bar. Hemen. Astiarentzako, 4gatik, 3 bat, eta astikeria bat erabiltzen duzun bakoitzean, 2 puntu balio duten esbirro aleatorio bat lortzen duzu. Vale, pikaroarentzat, 4gatik, 3 bat,
Eta ekoa duen karta erabiltzen duzunean, gehi bat lortzen du. Karta epiko da, intzisoaren txako, laugatik, zu fatu bat dena inbokatzen duzu, eskuan duzun karta bakoitzeko. Vale. Desago hemen. Normala. Bueno. Eta epiko komun. Neutral bat gatik, bat. Eta hiltzean etxaiaren eroiari 2 puntu min egiten dizkio. Beste neutral bat, 6 gatik, bos bat. Eta inbokatzen duzunean pertsonai bat izostu egiten du. ¡Común dorada! Paladino entzako, bigatik, bi bat, grito de batalla, esbirro lagunkoi bati, eskutu divinoa edo. Jartzen diozu eta erasotzen duzun lehenengo erasoan minik ez dio egiten, bigarrenean bai. Poco común. Txamanaren txako, 3 gatik, 0 bat, eta zure turno bukaeran karta bat lapurtzen duzu. Asti ilunaren txat, 5 gatik, 2 puntu min pertsonai bati, eta horrek hiltzen badu deabru aleatorio bat. Orain hemendik. Normala, komon. Beste neutral bat, 4 gatik, 3 bat, eskutu divinoa, eta inbokatzen duzunean 3 puntu bizitza berreskuratzen dituzu, bai zure eroiak edo bai pertsonaiak. Beste neutral bat, 3 gatik, 5 bat, eta inbokatzen duzunean esbirro lagunkoi bate bizitza kopiatzen duzu. Beste neutral bat, 9 gatik, 9, jeitzen duzun txandan, erasotu alduzu esbirro etxai bat, eta uste dut, ezin duzula eroiari erasotu. Beste neutral bat, 1 gatik, 1 bat, eta pertsonai lagunkoi guztiei 2 puntu bizitza rekuperatzen dituzu. Poco común. Eta apaizentzak 9 gatik, partidan hil diren 3 esbirro inbokatzen ditu. Edo zin izan daitezke. Hemen. Todo común, normala. Beste neutral bat, 1 gatik, gehi bat. Zer da? Min gehiek egiten baduzu gehi 5 puntu eraso. Beste neutral bat, 2 gatik, 3 bat. Eta mina duen bakoitzean zure magiak 2 puntu min gehiago egiten ditu. Beste neutral bat, 2 gatik, 0 bat, eta hiltzean 3 kakalardo bat inbokatzen duzu. Asti ilunaren txako, 8 gatik, esbirro bat zuntzitzen du, eta kristal puntu bat gutxiago balio du kontrolatzen duzu esbirro bakoitzeko. Beste neutral bat, 2 gatik, 3 bat, eta inbokatzen duzunean etxaiari txampon bat ematen dio.
hemen. Normala. Hau potentea dirudi. Bederatzigatik, bederatzi bat, neutrala, eta esbirroak zuzenean erasotu ditzake. Beste neutral bat, 6gatik, 6 bat, provokazioa eta hiltzen denean kutsa gogor bat, 0 dena provokazioarekin inbokatzen duzu. Hemen, beste neutral bat, 4gatik, 6 bat. Etxaia irazetzen duen bakoitzean, etxaiari txanpon bat ematen dio. Beraz, oso ona, beixatez, ez da, baina bueno. Vale, inkizioaren txako, 2gatik, 2 driade inbokatzen duzu, bat 2 eta bizitza laportzen dutenak. ¡Legendaria! Legendaria bat, kondairetako karta bat. 2gatik, 2 hiru, astikeria bat erabiltzen duzunean. Aukeratu behar duzu karta bat eta kopia bat izan zure eskuan. Hori da, hemen 2 incizu, 3 neutral, hau hemen. Normala. Apaizaren txako. 0 mana punturen gatik, etxaiak duen pertsona baten habilitateak entzen dago bada provokazioa dauka, provokazioa desagertu egiten da, poseo badago ez dauka posoi gehiagorik. A ver, hemen. Gerlaria entzako 0 puntu batik. Min puntu bat egiten dio esbirro bati eta 2 puntu eraso eskaintzen dizkio. Gerlarien txako, 2gatik, 2 puntu esbirro bati, bizirik irauten badu, karta bat lapurtzen duzu. Neutral bat, 2gatik, 5 bot, sigilo. Zuk erasotzen ez duzun bitartean, ezin duzute karta hori erasotu, baina adibidez ahiltzen badute area magia bat, adibidez 6 puntugatik edo mana puntugatik erabili alden fogonazo hori, orduan, egiten dituen min puntu horiek bai min egingo lizkioke. Eta hemen komun. Astiaren txako, 3gatik, sekretu bat da. Esbirro bat zure eroiari eraso ingo dionean, zuntzitua izaten da. Eta hona hemen gure azkenengo karta. A ver. Normala. Komon. Neutrala 4gatik, 6 bat. Puntu bat eraso eskuan dituzun astikeria karta bakoitzeko. Berrire karta berdina, beraz ez naiz berrire azaltzen hasiko. Neutral bat, 9gatik, 9 bat, geizten duzunean esbirro etxai bat erasotu alduzu. Batzutan provokazioa duten etxaiak eta zuntzitzeko baliagarriak izan aldira. Edo behintzat min askotxo egiteko beste kartak erabili aurretik. Beste neutral bat, 2gatik, 2 bat. Sekretu bat kontrolatzen baduzu, gehi bat. Eta hemen azkenengo karta. Beste neutral bat, 4gatik, 3 bat. Provokazioa
Eta zure etxaiak esbirro bat inbokatzen du bere mazotik. Bueno lagunok, hau izan da dena, esperot gustoko izan dizuela eta hurrengoan gehiago, agur.